ezen helduleku bat eman baitzen eguten. Erakutzi baitzen eguten Barakaldo gris horrek hainbat ertz magiko zeukala. Eta euskal kultura etzela soilik liburuetan ageri zen urruneko kontakizuna. Errealitate pozgarria baizik. Akaso, Barakaldo Euskal Herria izango da. Baina umeak ginela ez genion antzandirik hartzen. Errealitatearekin topo egitea. Halere, sasi artean bazegoen eta badago. Oasi bat, ostarte bat ganduan. Euskal Herrira sartzeko ate bat. Abstrakziotik harago doana eta oso bestelakoa izatea egikaritzen duena. Horra hor, Alazipo. Horra hor, euskara eta euskal kultura. Barakaldo dena eta izan daitekeenaren arteko zubia zarete. Baita egun dena eta izan zitekeenaren artekoa ere. Horregatik guztiagatik, Sasiburu Euskal Elkartearen izenean eta oroar Barakaldoko atzo, gaur eta biharko Euskaldunon izenean eskerrak eman nahi dizkizuegu eta horren seinale da eman nahi dizuegun honako saria. Etor, mesedez, etor dadila. Iaz, pandemia tarteko, isilean eta sasi klandestinoki sari hause eman behar izan genien iazko irabazleei. Eta hortengo oholtza hause, baliatu nahi genuke haiei ere dagokien lekua eskaintzeko. Eskurik esku iturri zaharreko gure elkarri ematen diogu. Eta hala, korrikako lekukoa nola, iazko sasiburu saridunak, Asprinek, emango dio hortengoari saria. Etor, dadila Alazipoko ordezkaria mesedez. Paso izazio dio gure eskerrona. Eskerrik asko Euskararen alde eta Euskal Kulturaren alde egiten duzuen lanagatik. Orain, hitza irabazleei. Eskerrik asko Sasiburu horiek, eta bullo zareten Euskal Zale guzti hori, mila esker. Gutxi dago gehiago zateko, inguruan. Ia esan diretzat ogore bat den egotea, jaso nuenean gonbiteana Alaziporen izenean hona etortzeko, ia esan ez nuen espero, eta ogore bat den egotea. Azken finean ni bakar ni Alazipoko ikasle bat izan nintzen hasieran, eta askotan zara hori naz, baina, espero nian egotea. Eta esatea, ze Alaziporen inguruan zesan dezakigun ez dakiguna, ze garrantzitsua den herri honetarako eta Barakaldoko Euskaldunontzat eta Euskaltzaleontzat. Eta nik uste dut Barakaldo herri privilegiatu bat dela Alazipo bezalako eta beste bat elkarte eta beste bat eragile bezalako daukagulako olako eragileak eta batez ere hor lan egiten duen jendea eta hor dagoen jendea daukaten konpromesoarekin, euskararekin eta euskal kulturarekin. Amaitzeko, gogoratu nahi dute 121 kriu taldearen hitz batzuk, hortik da bilerazta, niri asko gustatzen zaizkidanak eta haiekin identifikatuta sentitzen naz, eta esaten du Barakaldo zikinean nintzen jaioa. Eta zorionez, Alazipo eta beste hainbat elkarte, Sasiburu eta beste hainbat pertsonak Barakaldo zikinori kolorez marmozten du musikaz eta dantzaz eta jarrai dezagun Barakaldo Euskalduna egiten ez da. Eta orain guk eskerrik
asko, Arasipoko jaso du sari hau, baina guk orain bueltan beste sari berezi bat daukagu Sasiburuko guztiontzat, ordez, mesedez Sasiburuko elkarteko kide guztiak, ona hurbildu, Sasiburuko